gorria gora, eta bai, badoa. Abiatu dira, bigarren txandako lau ontziak eta ontzi gorrien arteko lehia dugu hemen. Laredo, Castro eta Zumaia eta laugarren kaletik Bekos ontzi txuriarekin. Ea gorrien arteko burruka honetan orden indartsuena. 20. segundua bete da. Denak gogor egiten dute eta hemen dagona da beste gaur gaurko honetan. Lehenengo luzean eta hirugarrenean haizea alde dagola eta lehenengo luzea denez haizea laguntzaz eta denak alik eta txampik handina egiten dutenez hortik datorre parekotasun handia lehenengo luze horretan. Etxeberria Orioko lemazainak nola ematen zituen datoak eta... Ez dute hobetuko. Orain, pasa dira ja, 4:30 gora. 4:12 Castrorentzat denbora. Maiarentzat 4:25. Laredorentzat 4:28 eta Bekorentzat 4:00. Galiziarrak azken bito baitu ezkio datorren igandean horrezko txandan edo honen ezkuen txandan egongo litzakez. Eta bestetik hori, Kikek egin behar izan dudun lana, besteak egindako lana txarra izan gabere, bakotxak bere... Eta Oriok 9:40 markatu du. Ez dute hobetuko, baina ez dira urrutiegi izango. 9:45 Castrorentzat, 2 segundo gehiago 9:57 hartu diote Zumaiari, 10:03 Laredorentzat eta Bekos laugarren kaletik orain 10:12 Bekosen denbora eta maniobra ostean segundu. Bai, eta baita ere, Jose Luis, zuk esan duzuna azpimarratzeko gehiago, ez bakarrik Castrorekiko, baizik eta Oriorekiko, Oriok 9:52 eta 4 segundo ia postera, baina hortxe da Zumaia baita ere, orain ikusiko dugu datu zorta osoa. Txanda honetan Castro Zumaiari 2 segundo egiten ari da, eta horre bigarren txandan kokatu nahi zula esan du beren arduradunak eta dudari gabe oraingoz oso ondo bideratuta daude, laugarren daude sailkapen orokorrean 21 puntokin, eta nik uste dut hortik bera pixka bat egindare beren helburua erdiko txanda horretan lehiatzeko moduan daudela. 15 minutu eta 8 segundo. Eta zoritxarrez arrazotxo batzuk baditugu hemen zuei datoak behar bezala emateko, baina gauzak epaimeitik jaso bezain pronto. Izango dugu bai aukera zuei datu sorta hori eman alizateko. Egia esan zala zuei eskaintzeko moduan garen. Batzutan jendeak ezaten du, hauek, etxetik baino okerro ikuste aldute batzutan, orain une honetan adibidez hori segertatzen. Baina zaiatuko gara gauzak behar bezala txukundu eta aurrera egiten, eta ontzi barruan oreka eta gauza asko zaindu behar dira. Eta badoaz, badatoz arraunlariak, lehia bizian, Zumaia eta Castro eta Zumaia, estropadaren buruan dator Castro, baina Zumaia amore eman gabe, eta erreferentzia txanda irabaziko dute, erne denborekin. 20:06 eta 20:08 eskuz eta hemen gora bera hundiak izan eta gero, baina denbora ipagarriak eta argituko ditugu gero epaimaiko zenbakiekin datu hauek. Haizeare jakin berko litzake, orain hemen bandera, otxo hauek, gendik egon dira eta hortarte hori hauta zutenez. Hementxe amaitu dute Lape Jinuka trainerukoek, 20-30 hartu diot, baina pixka bat harriturik nago.